oso ondo esplikau dauz zer dan ekonomia sozial eta solidarioa. Niki hasieran eingo dutena da apur bat azalduko dut zertan datzan finantza etikoak zer dien edo zertan oinarritzen dan, eta gero ja azalduko dut COP57 beraz zelan funtzionatzen dauen eta zelan funtzionatzen dauen. Finantza etikoen helburua da gizartea ekonomiatik eraldatzea, hau da, beste eredu baterantz finantzan bitartez egitea, eta horren bitartez proiektu berriak bai finantziatzea eta garatzea. Eredua ekonomia sozial eta solidarioa da, eta bueno, nik hemen aipatuko nituzke lau oinarri igual guretzako izenaldienak garrantzitsuenak. Bat izango zen, pertsonen zerbitzura dagoen ekonomia bat, dala. Hau da, eta berak lehen aipatu daren bezala, egungo ekonomia dago bakarrik inbertzio taldeen handien interesen pean oinarrituta, eta batez ere, aberastasun handien interesen pean oinarrituta. Pertsonen zerbitzura dagoen ekonomia bat izan behar da hemendik aurrera garatu behar duguna, pertsonen beharretara egokitzen dana, eta oinarrian eukin behar dau demokrazia ekonomikoa. Demokrazia ekonomikoa zer izango zen, bueno, alde batetik, estatuak ardura hartu behar duela ekonomia kontrolatzeko eta ekonomia sustatzeko eta garatzeko, egun ez duen kontrola, igual garai batean izan zuen, baina ja galdu du. Eta gero izango zen baita, herritarrek berreskuratzea ekonomiarekiko ardura eta baita bertan parte hartzeko eta kontrolatzeko iniziatiba. Zergatik, bi ente hauek izan behar direlako benetan ekonomia kontrolatzen dutenak eta ekonomia egunerokoan aurrera eramaten dutenak. Sortutakoaren banaketa ekitatiboa izatea, orekatua izatea, egun dauden injustizia sozial guztiak, ez teko guztetan Afrikara jun behar, dauzela injustizia handiak baita, baina hemen Euskal Herrian bertan bebai bauz injustiziak, eta duela gitzi argitaratu zen datu bat, nola 34.000 aurrek kafen ez daukaten egunerokoan gozaltzeko aukerarik, gurasoek ez daukatelako dirurik eta eskolan ezin dutelako beraien umea gozaltzera eraman. Hori holan ikusita, guretzako ezinbestekoa da alde batetik bai enpresan, baina bai gizartean, ohitura hartzea, sortzen dena beraztasuna banatzeko. Eta gero ingurumenaren eta gizartearen sostengarritasuna edo jasangarritasuna. Oda, ingurumena, orain arteko ekonomia ereduek ingurumena ez dabe zertan edo ezertan kontutan hartu, eta ingurumena oso garrantzitsua da, batez be, hiru oinarri oso importante daukozelako bere gainez. Alde batetik, izango zen, baliabide energetikoak naturatik ataratzen dugu zela, horretik ezinbesteko dela natura gure egitea eta natura zaintzea, gero bigarrenik izango zen, egunero jaten ditugun elikadurak ere bertatik irtetzen direla, eta hau zaindu ezean, etorkizunean ez dugula ukingaro aukerarik elikaduretara behar bezala heltzeko, eta hirugarrenik izango zen natura bera, naturak lurrari berari ematen dutzen oxigenoa, ematen dizkion baliabide guztiak, eta horrek, hiru horrek ezinbestean zaindu behar dira, eta horregatik ingurumena etorkizunean klabea izan behar da, eta etorkizunean kontuan eukin behar dugun gai oso garrantzitsua da. Eta gero gizartean jasangarritasuna, nola ez, baina egun bizidogun gizartea guztiz desitxuratua dago, personak guztiz individualistak dira, dituzten baloreak kompetizioan, berak esan daren moduan, saluak esan daren moduan, kompetizioan oinarritzen dira, ia norden oberena, ia nok irabazten duen gehiago, eta ia norden famatuena. Egoa da oinarria, eta kasu honetan aldaketarantzun behar dugu, kolektibizatu behar dugu gizartea, eraman behar dugu gizarte solidariago batera, oinarritzen dana, ondokoari laguntzen, eta ondokoak besteari, eta horrela kooperazioan oinarritutako gizarte bat. Bitartekoa da, ez da zedea, esan dut, helburua da gizartea eraldatzea eta gizarte justuago bat sortzea. Finantza tresnak bete behar ditu ekonomia sozial eta solidarioko printzipioak. Honek izango ziren, izan behar dela tresna demokratiko bat,
autogestionatua eta ingurumena errespetatzen dauena. Ze finantza etiko edo ze finantza tresna ezberdin dauzen. Bueno, bauz, finantza tresna ezberdinak, alde batetik egongo ziren banku etikoak, bueno, lehen berak aipatu dau fiare, ena sartuko fiare deskribitzen, baina bueno, estatu mailan sortzen dabien banka etikoa da, eta bueno, ez, ba, gutxinaka gutxinaka, eta ja, badoa aurrera, eta ba, gutxi barru ja, funtzionatzen hasiko da egunerokotasun batean. Ez. Gero iparraldean edo Frantzian egongo zen LANEF, LANEF da Frantziako banka etika eta honek Euskoa iparraldean Euskoa garatzen ari den Euskoari bultza emateko tresna moduan edo erabiltzen dute. Eta bueno, gero badaude mundu mailan beste banka etiko batzuk, ez? Gero badaude mailegu solidarioak edo elkarlaguntza taldeak, hau igual hemen ezagunagoak izango dira bai landagunetan eta baserrigunetan bere garaian bueno, ez, ba, zeuden ermandadeak erabiltzen zutela eta sortzen zutela erresistentzia kaja bat arazoen aurrean ba, bai denon artean aurre egiteko edo gaur egun badago zutearo deitzen den elkarte bat eta bueno, ez, horrek egiten duena da bai ermandade hauek egiten zutenaren antzerako funtzio bat betetzen du aseguruen munduan eta bueno, ez, Zornotzan dakate egoitza nagusia eta sortu zen ermandadeen eta garatu zen ermandadeen gai horretatik, ez? Gero egongo ziren hirugarren mundurako maileguak, hemen Elkar Kredit eta Ohiko Kredit entitateak kokatu behin, ez hemen Euskal Herrian lan egiten dabe esan entitate bi, eta honek, entitate honek egiten dabeena da, hirugarren munduko proiektuak garatzeko maileguak eman, batez ere, nekienak giza eta ingurumenaren inguruko bueno, ez, garapen indartzu bat. Eta gero egongo zen finantza zerbitzutarako kooperatibak, ez? Eta hemen kokatzen da COP57. COP57 nola sortu zen eta noiz sortu zen? Bueno, COP57 sortu zen 1985ean, Bruguera Editorialeko langileek aurrera eraman zuten borroka baten ondorioz, hau da, bertako langileek ba, hainbat borroka molderen ostean epaitegietan amaitu zuten eta 10 urte ostean ba aurkitu ziren indemnizazio milionario batekin, ez? Epaiketa irabazi zuten eta indemnizazio horrekin erabaki zuten hiru zatitan banatzea. Zati bat joan zen Hego Ameriketara, mugimendu sandinista laguntzera, bigarren zatia joan zen Andaluziara, zat mugimenduaren ba, proiektuak laguntzeko, eta hirugarrena gelditu zen erresistentzia kaja moduan, Katalunian bertan, bertako proiektu ezberdinak garatzeko, eta orduantze krisi egoeran biziziren enpresa, hainbat enpresa, enpresen kaleratzeak gelditzeko, ez? Eta horren bitartez finantziatzeko. Eta kaja, erresistentzia kaja horretatik sortu zen COP57. Zin da COP57-ren misioa? Bueno, ba, aurrezki etikoa sustatzea eta ekonomia sozial eta solidarioan aritzen diren proiektuak finantziatzea. Tresna parabankario bat da, hau da, da tresna bat, bai banka etikoak eta bai banka konbentzionalak ez detasaten izan pertsonen aurrezkien kontrol guztia, eta egon daiten tresna bat, ba, bai banka etikoari eta bai banka konbentzionalari kontrol soziala eta ekonomikoa egingo duen tresna bat. Tresna demokratikoa da, autogestionatua eta printzipio mutualistak dituena. Zer esan nahi da honekin? Bueno, ba, berak daukola, COP57-ek berak daukola, gaitasuna diseinatzen dituen produktu finantzieroak diseinatzeko. Sortzen diren edo diseinatzen diren produktu finantzieroen interesak zeintzu diren esateko. Eta baita, maileguetarako berme sistema zein den esateko. COP57-ek ez dugu bezerorik, COP57-ren barruan ez dago bezerorik, dagoena dira bazkideak. Eta bazkideek kudeatzen dute COP57. Bi bazkide mota dauz, alde batetik dauz zerbitzu bazkideak, hauek izango lirateke ekonomia sozial eta solidarioan aritzen diren entitate ezberdinak, eta honek egin aldabiena da aurreztu eta bestetik mailegua jaso.
Proiektu kolektiboak bakarrik finantziatzen dira, ekonomia sozial eta solidarioan aritzen diren proiektu kolektiboak bakarrik. Eta gero ongo ziren bazkide laguntzaileak, hauek izenaldie gehienetan personak izten dira, baina izenaldi entidadeak bebai, eta honek bakarrik inaldabiena da bertan aurreztu. Ezin dabe prestamorik edo mailegurik jaso. Ze irizpideko zen funtzionamendurako COP57. Bueno, alde batetik gertutasuna, topatzen dauena da tokiko ekonomia garatzea, ez da bere helburua handitzea, eta bueno, lan egiten duen lurraldeetatik kanpo lan egitea, baizik eta lurraldean bertan egokitzen den proiektua da, eta bertako proiektua garatzeko tresna. Errotzea guztiz honekin lotuta bebai, proiektuak izan behar dira eta finantziatuko dien proiektuak bebai izan behar dira gertukoak, bertakoak eta apur bat horretara tendentzia daukatenak. Malgutasuna da bazkideen beharretara egokitzeko, lehen beha ipatu dut, daukola COP57 aukera berak jartzen dituen edo interes mailak edo mailegu sistemak asmatzeko eta diseinatzeko. Eta gero batez ere eta oso oinarrizkoa dan eta batez nik uste dut ekonomia sozial eta eraldatzailean oinarrizkoa dan printzipio bat, honi hau gabe eskoa sinora, dela konfiantza, ez? Osea, gure arteko konfiantza eta sinistea gauzak aurrera urtengo direla. Inungo konplejoarik, batzutan faiatzen dalako eta horretarako ez dugukin behar inungo bildurrik, orain arteko gizarte edo sistema honek ikin dituen akatz guztiak kontuan hartua, guk egin ditzazkigunak, segurazki askoz ere txikiagoak izango dirarako. Sarean hasi eta antolatzen den entidade bat da, hau da, bere garaian Katalunian hasi zen, baina orain lurralde sail ezberdinak sortzen joan dira, 2005. urtean Aragonetik Kataluniara jende bat joan zen, ekonomia sozial eta solidarioan aritzen zen jendea joan zen Kataluniara, eta esan zieten, zeratik ez duzen montatzen COP57 Aragonen, ez? Eta COP57 jendeak esan ziren, ba ez, gu eskara sortu beste lurralde batzutan gure proiektua, ez? Gu sortu gara, Katalunian proiektuak garatzeko eta Kataluniako ekonomia sozial eta solidarioa garatzeko. Gure bodo zue, egin zuek, guk lagunduko zuegu. Baina egin zuek, zeuguk ez dugu ezagutzen bertako errealidade soziala zein den, bertako tejido soziala ze entidadek osatzen daren, eta ze movimiento sozialek osatzen daren bertako tejidoa. Orduan, hortik, ja, hasi ziren sortzen lurralde sail ezberdinak. Egun, ja, dauz sortuta lurralde sailak Aragonen, Galizian, Madrilen, Andaluzian, Asturiasen sortze prozesuan dago, eta Euskal Herrian ere sortze lurralde sailaren sortze prozesuan gauden. Ze berezitasun dekien lurralde sailak? Lurralde sail guztiak dekie hauren organo propioak. Dauz alde batetik dago, asamblea orokorra dela organo nagusia, lurralde saileko erabakiak hartzen diren organo nagusia, gero daude, konsejo errektorea dela egunerokotasunean asamblearen erabakiak zuzentzen dituen entea, eta gero egongo zen komisio teknikoa eta komisio soziala. Hauek izango dira, proiektuak sozialki bideragarria diren eta ekonomikoki bideragarria diren aztertzen dauen komisioak. Ze berezitasun edo zer dekien eman komunean lurralde sailak. Alde batetik, entidade barrien onarpena egiten dau, entidade bazkide berrien onarpena, eta gero bestetik maileguak eman. Lurralde bakoitzak berak erabakitzen dau ze entidade sartuko dan eta ze inori emango dion mailegua. Beheranzko askunde duen tresna badako COP57, hau da, gero eta lan volumen gehiago izan, gero eta tokikoagoa izan daiteke, normalean proiektuak edo enpresak ez, jenteak ez dago, komo que beheranzko askunde, ez? Osea, beherantz ezin da hasi. Ba bai. Kasu honetan COP57 ez da espanditzen, ez da zabaltzen, baizik eta guztiz kontrakoa. Guk jartu dugu lurralde moduan Euskal Herria, eta Euskal Herrian bertan inalduguna da ja beruntza joan. Hau da, gero eta aurrezki sozial gehiago edo gero eta proiektu sozial eta solidario gehiago garatzeko gaitasuna izan,
gero eta tokikoagoa izan daiteke, ez? Adibidez, Demagun, Debagoiena, bueno, justo Debagoiena ez tokatzeko adibide moduen. Leartibain, erabakitzen da biela, ekonomia sozial eta solidarioko, ez? Proiektu asko garatzen hasten diela eta aurrezki pila bat hasten diela batzen, ez? Ba, bueno, sortu alko zan, lurraldeko sekzio lokal bat, non eskualdeak berak erabakiko zuen, ba, ez? Ba, lurralde saiak moduan, ba, nori emango dion mailegua, nor izango dan COP57ko entitate berria eta bueno, ez? Lurralde saiak egiten duenak egin alko zuen sekzio lokalak berak. Honekin zer lortzen da? Ba, bueno, alde batetik oinarri sozialaren dinamizazioa, ez, eskualdeak berak etorkizunean garatzea eta dinamizatzea bertako ekonomia, edadura, ba, bueno, ez, ba, justo eskualdea bera izeti edatuko dan espazioa eta gero tokian tokiko ekonomiak garatzea. Ze elementu deki esan aman komunien lurralde zaiek? Bueno, lurralde zaiak irizpide etiko eta sozial berdinak konpartitzen dabez, produktu finantziero berdinak eta baita zerbitzu zentralak ere. Zerbitzu zentralak kasu honetan eta momentu honetan Katalunian daude, baina horrek ez du esan nahi, etorkizunera begira, ba, lan volumenaren arabera, lurralde zai ezberdinetan zerbitzu zentralak sortzen joango ez direnik. Zergatik, ba, bueno, egun lurralde zail bakotzak badauko lan volumen bat eta lan volumen horren arabera ba, badauko lako persona bat liberatuta orduko puru batera edo bestera. Gero eta lan kopuru eta volumen gehiago izan, ba, zerbitzu zentralak ere deszentralizatzen hasi beharko dira. Bueno, hemen ikusten dozue grafiko ezberdin batzuk ekarri dotzuaz eta ekarri dotaz. Eta bueno, hemen ikusi dalduzuez maileguen evoluzioa azkenengo bost urteetan. Horri ikusten dozue totalean guztira 35 milioi euro eman direla mailegutan eta igual kuriosoa da, baina 2012-tik eta 2013-ra igertzen da hor jeitziera bat dagoela, ez? Bueno, jeitziera hori da apur bat Espainian, ez, ba, krisiak bastante fuerte jo duela eta jentea bildurtuta dagoela bai proiektuak garatzen hasteko eta bueno, ez, proiektu ezberdinak aurrera ematen joateko eta horrek ba igual agian apur bat bai gelditu du, ez? Gero 2013an itzi izan 20 milioiko aurrezki sozial, bueno, 20 milioi terdiko aurrezki soziala batzen. Bueno, ez, hori oso importantea da, baina apur bat arriskutsua, ez? Momentu honetan balantza ez dago desekilibratuta dago eta aurrezki gehiago daude eman diren maileguak baino. Orduan importantea da beti oreka mantentzea, ez? Eta orain interesatzen dena da bai aurrezkia, bueno, guri Euskal Herrian bai interesatzen jaku aurrezkia batzea, baina orokorrean interesatzen dena da proiektuak garatzen hastea eta proiektuak finantziatzen hastea. Hori da importanteena. Guri COP57 ez zaio interesatzen aurrezkia geldik eukitzea, ba, izango zelako, ba, beste edozein banka edo beste edozein sistema moduan, ba, dirua geldi eta akumulazioan oinarritzea, ez? Eta ez da hortan oinarritzen. Egun, ja, COP57 barruan, 573 entitate daude ekonomia sozial eta eraldatzailekoak, 2748 bazkide, eta bueno, ez, hor badoa hasten gutxinaka gutxinaka. Euskal Herrian zertan ari garen? Bueno, ja bara amatzagu 12 hilabete, holan esateko moduan, ofizialki lanean hasi ginela, berez pasan urteko urtarrilean hasi ginen ja biltzen eta asmoa sortzen, ez, ba, COP57 martxan jarteko. Ordutik, indu ditu batzarrak 40-50 entitate ezberdinekin, ba, zita NER grupetik, Goiener, Bagara, Ene Bizkaia, Asaken, Kiz, bueno, dielan, ez, gero ja kooperatiba txikiagoak dienak, tokiko kooperatiba txikiak dienak eta 40-50 entitate. Gero, bai, barkatu. Gero ja, hori ez, egon, eman ditugu hainbat eta hainbat itzaldi, hartzen dugu parte Infosaspin bi astero kolaboratzen dugu programa, Zebrabidean programan, arratzaldeko 6-10 gitxitan. Komunikabide ezberdinetan agertu gara,
Eta dagoeneko ja maileguak ematen hasi gara, naiz eta lurralde saia ez eukin montatuta, ez? Dagoeneko esan geinke mobidu guzela 440.000 € hemen Euskal Herrian, proiektu ezberdinak finantza jaso dutela, proiektu ezberdinak bazkide indien proiektu ezberdinak, eta bueno, ez? Helburua dela, urrengoko hilabeteetan, ja, lurralde sail batek behar dituen organo ezberdinak sortzen joatea, bertako pertsonak formatzen joatea, eta, ba, bueno, ez? Ba, garatzen joetia Euskal Herrian sortu arte bertako lurralde saia, eta ja, egunerokotasun baten funtzionatzeko gaitasunak. Eta hori, izango zen, koperro eta 17 gutxi gora era.